Titanic. Ja. Entzuten didazu. Check. Entzuten didazu ala ez. Entzuten didazu ala ez. Bai ala ez. TikTok. Ada nire TikTok. Bai. Hemen gaude. Hori da. Live nago. Zuzenean nago. Lagunak. Eskerrik asko unai. Kaixo, zer moduz zaudete? Ondo espero dut. Arratsaldeon, eguerdion. Ni kaixo Scott naiz, kaixo Oiane. Zer moduz zaude? Ondo esperatzen dut. Espero dut. Eta nungoa zara zu? Donostiarra zara? Kaixo Izaro, kaixo Eloiza, Andreu Ramos, kaixo lagunak. Zer modu zaudete? Ondo esan beharko. Ondo esperatzen dut? Nola esan da, zaten da. Hau. Ondo espero dut. Bueno, laburpene bat egiten ari naiz. Lehenengo. Kaixo Jokin Larra. Ni estatu batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Eta oraintxe Donostian bizi naiz. Euskara ikasten saiatzen ari naiz. Euskaltegian nago. Eta duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen. Euskara ikasteko. Eta oraintxe Donostian bizi naiz nire familiarekin. Eta 9 hilabete daramatzat euskaltegian. Eta oso pozten naiz. Euskara oso hizkuntza polita da, baina ere zaila da. Baina horrelakoa da bizitza. Ni pozten naiz. Kaixo lagunek. Eta zenbat daramazu euskara ikasten manu, 9 hilabete daramatzat euskara ikasten. Zaila da, baina horrelakoa da bizitza nire laguna. Nongoa zara zu, Koldo, nongoa zara zu, Manu. Eta jarraitu nire mesedez. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Begira nire begia. Salbajea dago. Egun salbajean dago. Donostiakoa, Manu, ni ere bai Donostian bizi naiz. Kaixo Jokin, kaixo berriz. Bai, zer moduz lagunak. Zer moduz zaudete. Partekatu nire live mesedez. Gaur jolastekoari gara. Nola esaten da hau. I have 2 games. Non dago itzuli. Non dago nire itzuli. Barkatu lagunak. Voy a estornudar. Lehen aldiz. Vamos a jugar. We are going to play. Bi jolas ditut. Hori da, eskerrik asko Jokin. Yes. Irakaslea zara. Zelako movida atxokoa. Ez dut ulertu unuko. Kaixo Mark, haupa, zer modu zaude. Ni posten naiz. Bi jolas ditut. You speak more best than some of my classmates already. Ui. Baina ez dut sentitzen. Euskara oso hizkuntza zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Pixkanaka nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Euskara
txoria bezala. Hay que estar suave, lasai, begira nire iapegia. Baina badakizu, horrelakoa ikasten ari naiz. Horrela ikasten ari naiz euskara. Hori da. Ez da? Yesterday none of the football fans do bad things. Bai? Zer bezala. Zer adibidez, Jokin. Baina barkatu, mesedez. Euskeraz nire klasean, Hitz egiten euskara ikasten ari naiz. Eta zure denbora, zure laguntza behar dut. Euskararekin. Primeran, kaixo bilingo, ze suerte daukagun hizkuntza iztegiten eta ulertzen. Eskerrik asko futbol. Pixkanaka. Ez da erraza, baina nire ez posiblea da. Kaixo Jose Miel. Lagunak, gaur klasean eskerrik asko Matin. Jarraitzeagatik. Jarraitu nire mesedez lagunak. Asko laguntzen dit. Asko laguntzen dit. Eskerrik asko luken partetzeagatik nire live. Baina benetan, jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Asko laguntzen dit. Zure euskera oso ona da. Eskerrik asko arritz, oso jatorra da hori esateagatik, benetan. Hola, no entiendo, pero que vaya bien. Eskerrik asko Iker Programmer. En euskera quiere decir gracias. Muchas gracias, Iker Programa. Y nunca es tarde para aprender euskera. Si quieres aprender, ven a mi clase todos los días. Egunero klasea bat egiten ari naiz. Ordu irutan. Kaixo onion soup. Zein ona den estatu batuar batek euskara ikasten ikustea. Ez horregatik, eskerrik asko eta ez horregatik. Nire ustez, plazera da euskara ikastea. Gaur bebu esterketa egin dut oso ondo. Nola esaten da, estás más avanzado que ni baino. Baina, urte honetan, eskerrik asko, Mark. Eskerrik asko, oso jatorre zara. Esperatzen dut Atraparte, Sergio. Baina, elkarrekin lan egiten ari gara, ezta? Nongoa zara, zure euskera ona da, baino hobeto egin behar da enaten dezu ingles bat euskeraz hitz egiten. Nongoa zara, estatu batuarra naiz, zure euskera ona da, baino hobeto egin behar da enaten dezu ingles bat euskera hitz egiten. Barkatu nagore. Enaten, zer da enaten duzu ingles bat euskeraz egiten, hitz egiten. Zer dao, ez dutu lertu euneko eun. Usted dice que habla un inglés en euskera. Bai, barkatu. Ematen. Goazen. Pareces hablar un inglés en euskera. Bai? Bueno, euskeraz hitz egiten robotua bezala. Hitz egiten dut robotua bezala. Ni Scott naiz. Estatu batuarra naiz. Hello. Baina pixkanaka, gero gutxi, ikusiko dugu, Etorkizunean hitz egingo
bersolariak bezala. Kontuz, Oso ondo egiten duzu ez kezkatu euskara erraza ez da. Bai, euskara ez da erraza. Zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Ez da ingles batena. Ez da ingles batena. Batena, zer da? Ez dut ulertu uneko. No ez de un ingles. Barkatu lagunak, ez dut ulertu. Euskal nere kanta berria. Ikusi nere kanta berria, bai, gero. Noski euskal musika. Hau da nire laguna euskal musika eta egunero kanta bat ematen ari da bere kontuan. TikToken. Oso cool. Eskerrik asko penalti pañenka. Nire jatortzeagatik. Eskerrik asko Sergio partekatzeagatik nire zuzenian. Eskerrik asko Eloxua, oso jatorra zara nire jarraitzeagatik. Markel ere bai, zuek jatorrak dira zaudete. Bai? No. Zarete? Begira, euskeraz, ni pixkanaka ikasten ari naiz. Ez da erraza. Baina zenbat urte egon zara euskara ikasten. Bederatzi jabete daramatzat euskara ikasten. Baina lan asko egiten dut. Egunero, hemen TikToken zuenekin klasea bat egiten ari naiz. Euskara ikasteko. Eta nire ustez, hobetzen ari naiz. Zuen laguntzaren gatik. Eskerrik asko ro, oso jatorra za. Eskerrik asko libe. Jarraitu nire mesedez. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Asko laguntzen dit. Eskerrik asko libe. Bueno, sorpresa bat dut. Sorpresa bat dut egun. Oraintxe, nola esaten dau, barkatu. Hemen dago. Egun, bi jolas ditut. Jolas, I have 2 games. Nola esaten da, I have 2 games. Para jugar. Jolasteko zuentzat. Bi partida ditut. Jarraituta. Bai, ro. Badakizu. Julen, estatu batuarra naiz. Kaso egin, bai. Estatu batuarra naiz. Eskerrik asko ro, eskerrik asko Maria Bega, eskerrik asko Andoni beriz beit. Oso jatorrak zaudete. Am I saying that right? Zaudete? Sandra Palomero, eskerrik asko. Nire jarraitzeagatik. Estatu batuarra naiz. Zuzenean Mexiko berrikoa naiz. Mexiko berria estatu batuetan, ego mendebaldean dago. Mexiko gainean dago. Eta Texas eta Arizona artean dago. Han ez dago jende askorik, baina estatu oso lasaia eta polita da Mexiko berria. Eta badakizu Breaking Bad Mexiko berrikoa da. Eta oso seriaia, nola esaten da serie, telebisaia da, oso cool, oso gomendatzen ari naiz asko. I really recommend it. I highly recommend it. Zenbat denboraz zoaz, zarete, bai. Oso eskerrik asko sonrisa. Solelomi, eskerrik asko. Oso jatorrak zarete. Begira. Nire
nire euskera aurrera doan lana da. Nire euskera aurrera doan lana da. Beta ez da garrantzitsua niretzat. Niretzat garrantzitsuago hitz egitea garrantzitsuagoa da. Nire ustez. Ez da? Baina, bueno, eskerrik asko Sergio Cortez, eskerrik asko Nora. Oso jatorrak zarete. Yeah! Eskerrik asko sole mio. Ez da zure izena. Sole mio. Begira nire apegia. Egun nire apegia pixka bat salvajea da. KRG, eskerrik asko, ze handia zaren. Eskerrik asko Maider, zu handiagoa zara. Handiagoa zara ni baino. Begira, pamana. Jarraitu nire mesedez, Maider. Jarraitu nire mesedez. Euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Hau nire euskara GPT. Lo he inventado. ChatGPT-an. Eta hau da nire zurrendean, playlistan, Spotify-an. Euskeraz. Ni musikaria naiz. Donostian bizi naiz. Eta oraintxe euskara ikasten ari naiz. Duela 9 hilabete daramatzat euskaltegian. Eta oraintxe abestiak grabitzen ari ditut Elkar Estudioan adonan dago. Eta nire abestiak Spotifyen daude. Eta playlist bat dut Spotifyen Kaixuzkat izena du. Voilà. Eta batzuetan ez dut ulertu euskeraz. Batzuetan itzulia erabiltzen ari naiz, baina ez dut sentitzen, zergatik. Euskaraz bizi nahi dut eta zuenekin. Eta nire klasean egunero egiten lasai, Scott, lasai. Respira. Egunero klase bat egiten ari nahi zuenekin. Hemen, TikToken, zuzenean. Bro, you talk very good. Andoni Beritz Beitia. Oso jatorra zara. Hey, ni andoain darra naiz. Bueno, eki. Rengo aldiz, ni andoain nian nago. Kafea bat lortzen ari gara, elkarrekin, ez da? Zergatik ez? Gaztelera badakizu ere? Por supuesto, irantxutxu. Me encanta el castellano, pero badakizu nire klasean euskaraz bizi du, hitz egiten dugu. Zergatik ari zara euskara ikasen? Galdera ona da. Lagunak, mesedez. Lagunak. Ezaidazu galderarik baduzu hemen nago. Bueno, duela 20 urte Andaluzian nintzen, eta nire abizena, Zuniga, euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta geroztik nire helburua euskara ikastea da. Asko garrantzitsua da niretzat. Eta oraintxe duela urte bat, Donostiarra etorri nintzen euskara ikasteko. Eta begira, hemen nago, euskaldun berria nago, berria naiz. Euskaldun berria naiz. Eta noski, akats asko egiten ditut, baina ez da garrantzitsua. Ni pozik nago, posten naiz, zuenekin Euskal Herrian. Hau, da nire klasea, Kaixo Scotten euskara klasea. Egunero klasea bat egiten ari naiz zuenekin.
Non gaude. Eta jarraitu nire mesedez lagunek. Jarraitu zadazue. Nazazue. Jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Eta partekatu nire live zure familiakin. Bi jolastu ditut. Lehenengo. Gaur. Lehenengo. Lagunak. Begira. Abestiak. Do not look at these. These are the answers. Abestiak. Lagunak. Prest zaudete? Prest zaudete lagunak? Abesti bat joko dut eta asmatzen lehenak irabaziko dut. Irabaziko dut. Berriro. Abesti bat joko dut eta asmatzen lehenak irabaziko du. Prest zaudete? Benetan? Prest zaudete? Guazen. Lehenengo, soy pringao, bai, badakit. Soy pringao, noski. Noski futboleriz. Pringao handia naiz. Bueno, hau da urrengo abesti. Prest zaudete? Non dago. Hemen dago lagunak. Pixka bat, mesedez. Venga. Pista bat. Nola esaten una pista? Gaur, jolasten, cada canción dena besti bi hizkuntza dauka. I don't know how to say that. Nola esaten da laguntzen mesedez lagunak. Nola esaten da, cada vez que pongo, tiene dos palabras en el título. Zaila da. Pringao, bai. Kaixo que eman mesedez Nafarro inez kontu eta faiak ikostora. Ez dutze. Cállate. Edith, you're out of here. Sorry, buddy. Fútbol Edith, one more chance and you're gone. I'm sorry. Una vez más, Fútbol Edith, y te echo Campora. Fútbol Edith, Campora, nire klasean. Nire klaseatik. Badakizu euskara dagoen hizkuntzarik zaharrena dela? Bai. Badakit. Ya está denunciado, bai. El mapi. Zu nire ze. Broma da lasai. Ok, las futboleritz. Ni ez naiz olakoa. Guazen. Eskerik asko ekiz sakara. Eskerik asko Alison. Baina benetan lagunak. Prest zaudete? Ala ez. Prest zaudete? Meri, eskerik asko. Oso jatorra zara. Hemen gaude, eskerik asko nire live partekatzeagatik lagunak. Oso garrantzitsua da. Ongi etorri Oiane, ongi etorri Ekne, ongi etorri, what the heck? Ongi etorri Peru, ongi etorri lagunak. Bueno, goazen, lehenengo abesti. Zer dao, kaixo nauroa? Berriro? Zer da abesti hau? Nor badakizu? Epa! Albarikoke! Puntu bat zuetzat! Albarikoke! Albarikoke! Gustatzen zait zure izena. Albarikoke. Koke. No sé si lo apunto. Punto bat zurentzat. Alasne. Eskerik asko nire jarraitzeagatik. Nor gehiago.
Eskerrik askoekin, eskerrik asko ukizut, eskerrik asko Peru, eskerrik asko Naroa, eskerrik asko Josu, eskerrik asko Ander, eskerrik asko Norge Naroa, eskerrik asko Souto, eskerrik asko Alasne, ongi etorri nire klaseara, nola esaten dau, ongi etorri nire klaseara, edo ongi etorri nire klasean. Zein da hobeto. Ongi etorri nire klasean, edo ongi etorri nire klaseara. Klasera, hori da. Ongi etorri nire klasera. Eskerrik asko nire ikasleak. Zuek nire ikasleak zarete. Oso garrantzitsua da. Eskerrik asko. Ongi etorri nire klasera. Bueno, horrengo besti. Urrengo abestia. Prest zaudete? Non dago. Prest zaudete? Bai, ala ez, edo ez, ala ez. Prest? Bai, prest. Guazen. Zene bestial. Hori da lagunak, albarikoki. Gaur albarikoki esnatuta dago. Kortatu da. Ez da zutagar, kortatu da. Bai, sarri. Lagunak, kontuza albarikokerekin. Kontuz alborrikokerekin. Fruta oso peligrosoa da. Tiene el nuez dentro. Bi puntu zuetzat albarrikoke. Albarrikoke. Ezakit. Nongoa zara, ni estatu batuarra nahi zuzer. Haha, esnatu da, bai, such an iconic bass song. Euskeraz mesedez albarrikoke, kontuza. Euskeraz bizi nahi dugu, ire klasean. Alarma egoeran. Zer da alarma? Jotake. Ez dut ulertu jan. Abesti bat da? Kaixo irati? Javier, Mexiko berrikoa naiz. Ego mende baldean dago. Ego mende baldeakoa dago. Ni Mexiko berria Texas eta Arizona artean dago. Eta duela urte bat Donostiarra etorri nintzen euskara ikasteko. Eta begira! Bederatzi hilabete daramatzat euskalteekin. Eta begira! Euskaraz hitz egiten dut zurenekin. Zergatik? Euskara bizi nahi dut. Eta... Eskerrik asko irati. Bai, crack nice. Eskerrik asko eide. Bai, partekatu mesedez nire live. Nire zuzenean zure familiarekin, zure lagunarekin, zure txakurrerekin. Diego, eskerrik asko. Zuere bai, Donostiakoa zara, uki, eskerrik asko maider, musu bat. Ongi etorri nire klaseara. Ni rock'n'rolleko irakaslea naiz. Eta ez dut sentitzen. Ni rock'n'rolleko irakasleari naiz. Bai. Bide batez. Rock'n'rolleko irakasle naiz eta hizkuntzen aldeko gudaria. Maitasunaren aldeko politikaria naiz. Eta maitasun bonbak besterik ez ditut botatzen. Kontuz nirekin. Marajagaz. Bai. Bueno. Urrengo abesti prest zaudete. Urrengo abesti entzat. Paia de ke? Estatu batuarra naiz.
Jarraitu nire mesedez euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Mesedez. Horro oso asko garrantzitsua da niretz... no. Asko laguntzen dit eta asko garrantzitsua niretzat. Orain, nun bizi zara Euskal Herrian? Donostian bizi naiz. Badakizu non dagoen? Zarautz eta Hondarribien artean dago. Jatera, joango, venga. Agur, Sergio, te tienes que ir. Jatera, joango naiz. Jatera. Para comer. Venga, honegin. Eskerrik asko etortzeagatik, Sergio. Astelen arte. Bai, badaki. Bueno, txantxanian ari naiz zuekin. Nola esaten dago. Hemen dago. I'm just joking with you. Txantxandean ari naiz zurekin. Ondago. Txantxandean. Txantxetan ari naiz zurekin. Kaixo irati, eskerrik asko. Eskerrik asko, User. ¿Cómo aprendiste vasco, David? Euskaltegian, en el Euskaltegi, aquí, en el País Vasco. ¿Dónde vives, David? ¿Vives en el País Vasco? Apuntatu hauskot, honegin dezela janak eta kalterik ez edanak. Goazen. Honegin dezala janak eta kalterik ez edanak. Goazen, zer dago. Que la comida haga bien y no se pierde ningún daño. Oso polita da. Gustatzen zait. Oso. Lagunak! David, ongi etorri David. Euskal Herriran. Goazen. Nirekin euskeraz ikasten alduzu. Nirekin. Para empezar, David, ven cada día a mi clase aquí en TikTok. Estoy aprendiendo. Vivo aquí y estoy tomando clases en las escuelas de euskera que se llaman Euskaltegi. Y claro, pero si no puedes venir aquí para hacer eso, en línea hay muchos recursos para aprender euskera. Si quieres enviarme un mensaje privado, te puedo dar unos enlaces. Benetan, en serio. Oso eskerrik asko, David. Eta pixkanaka elkarrekin euskeraz ikusiko dugu. Nire accento americana. Eskerrik asko, Ane, Izar, eskerrik asko. Oso jatorrak zarete. Eskerrik asko nire live partekatzeagatik. Eskerrik asko, David. Eskerrik asko, Izar. Zelako euskera. ¿Qué pasa? Eskerrik asko. Zer nahiago duzu euskeraz ala gaztelanaz. Euskeraz bizi nahi dut. Eta ez dut sentitzen. Enekov. Eskerrik asko, kaixo, zer moduz, kaixo naia, jarraitzu nire mesedez. Jarraitu nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Asko laguntzen dit euskeraz. Eskerrik asko Arroyo, eskerrik asko. Eskerrik asko, si. Eskerrik asko naia. Oso jatorrak zarete. Euskera oso hizkuntza polita, ederra, eta zaharra da, baina ere zaila da. Baina badakizu horrelakoa da bizitza. Bizitza zaila da. Eta euskera bizi nahi dut. Bizitza gutxia da. Txikia da. Zenbat urte zoaz euskera ikasten? Bederatzi hilabete daramatzat.
euskara ikasten. Aitor, eskerrik asko garrapata. Eskerrik asko Ane, eskerrik asko Unai. Nire jatortzeagatik, oso jatorrak zarete. ¿No ves? Zaudete, zarete, estás... Denbora nahi du. Eta zaila da, niretzat. Zergatik, inglesez ezin... Ez dugu esaten... Ez derbinak dira. Inglesez, it is, they are. Errazagoa da. Baina euskeraz, eta gaztelanez ere bai, baina euskeraz beste nivel da. Eta baina lasainago. Ez da garrantzitsua. Zergatik, pixkana euskara ikasten ari naiz. Nire denbora hartzen ari naiz. Eta posten naiz. Eskerrik asko Elenab. Eskerrik asko nire jatortzeagatik. Bueno, horrengo abesti, prest zaudete? Guazen, horrengo abesti. Horrengo abestia. Hemen dago. Horrengo abestia. Hemen dago. Zer abestia dau. Maia, hori da. Eskerrik asko hasi. Zer da abestia? Goazen? Nor badakizu? Inor? Zaila da? Pixka bat zaila da? Hori da Maider! Partekatu nire live mesadez lagunak. Partekatu nire live zure familiarekin. Maider! Eunukoa eskerrik asko Unai. Maider is on the board. Maider, punto bat zuetzat. Oso ondo. Eskerrik asko Alabuski. Zer moduz euskara ikasten? Nerea, euskaltegian eta hemen TikToken. Zuenekin, eskerrik asko Rubi. Benetan. Euskara ikasten ari naiz hemen TikToken. Nire liveen. Egunero live zuzenea egiten ari naiz. Nire lagunekin, jentearekin TikToken. Eta asko lagutzen dit. Asko. Nire ustez TikToken, nire ustez. Baina, nola esaten da. Non dago. In my opinion, non dago. Hemen dago. Bueno, ez dut gogoratzen, baina nire ustez TikToken oso ondo manera de aprender. Eskerrik asko Ruby once nire jarraitzeagatik. Eta bai, partekatu nire live mesedez. Baina benetan, jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeagatik. Bueno, urrengo abestia. Prest zaudete? Hau oso abesti polita. Bueno, ez dakit baina. Zein da abesti hau? Sí! Bai, sí. Sí, zenbat minda. Ez da ikusi arte. Baina izar, barkatu, baina... sí, ez natuta dago. Non dago.
esnatuta dago. La siguiente te mando. Venga, Maider, guazen. Txantxetan ari naiz zurekin. Si izan da lehenengoa. Puntu bat zuretzat, si. Si, puntu bat. Goazen. Kaixo janurzu. Kaixo zer moduz. Venga. Urrengo abestia. Prest zaudete? Erraza da. Oso erraza da abestia hau. Prest zaudete? Goazen. Zer da abesti honetan, bestia hau. Kaixo aialita, zer moduz, gustatzen zait berte. Nola esaten da hau? Me alegro de berte. Bueno, goazen, abestio, zer da abesti hau? Si esnatuta dago. Eunuko auna. Oso abesti polita da esta. Zu ikusteaz posten naiz se dice. Zu ikusteaz posten naiz. Zu ikusteaz posten naiz. Me alegro de verte. Eskerrik asko, Paula. Oso esaldi garrantzitsua da. Eskerrik asko. Begira. Zu ikusteaz posten naiz. Zu ikusteaz posten naiz. Zu ikusteaz posten naiz, aialita. Ulertzen duzu abestia? Bai. Puntu bat zuretzat. Beste puntu bat. 2 puntu dauzkazu. Eskerrik asko. Bueno. Jarraitu nire mesedez lagunak. Asko laguntzen dit. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Egunero klase bat egiten ari naiz hemen TikToken. Euskara ikasteko. Eta Donostian bizi naiz. Baina estatu batuarra naiz. Eta musikaria naiz. Duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko. Eta begira, oraintxe euskaraz hitz egiten naiz dut. Kaixo Arraitz, zer moduz lagun. Jarraitzen zaitut, benga. Eskerrik asko janire barato, janire barato. Kaixo sustatxa. Wow, euskara oso zaila da eta oso ondo hitz egiten duzu, asko posten naiz. Eskerrik asko Martina. Oso jatorra zara hori esateagatik. Hau da oso garrantzitsua da niretzat. Entzun hau. Entzun hori. Bai, partekatu nire live mesedez naro bezala. Naro txapelduna da. Nahiko ondo egiten duzu. Eskerrik asko Asier Lara. Más Pepper arratsaldeon lagun. Me echaste de menos. Nola esaten da, me echaste de menos. Jolasten ari zarete, bai. Bai, begira. Albarikoke 2 puntu ditu. Eta Maider puntu bat ditu du. Eta, si, esnatuta dago. Zergatik,
Bi puntu ditut eta. Faltan bota zenidan? Zer da bota zenidan? Zergatik ikasi duzu euskera? Galdera ona da, ebia. Horregatik duela hogeita urte, nire abizena, Zuniga, Nafarra, Euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Nafarrakoa da. Eta goiztik nire helburua euskaraz ikastea da. Eta duela urte bat, Euskal Herrira etorri nintzen. Niri buruz euskara ikasteko. Eta bederatzi hilabete daramatzat euskaltegien, eta datorren astean hasten ari naiz berriro euskaltegian. Eta begira! Euskaraz bizi nahi dut eta euskaraz hitz egiten dut. Zaila da, lan asko behar du, baina horrelakoa da bizitza, ez da? Bueno, urrengo abesti, prest zaudete? Goazen lagunak, urrengo abesti. Abesti hau, ez dakit, zaila, ala erraza da. Ikusiko dugu. Goazen, non dago. Hemen dago, don dago. Ete, doto baten kamistosto. Non dago. Hemen dago, prest zaudete? Eskerrik asko, Max Pepper. Azkarra naiz, baina akats asko egiten ditut. Baina eskerrik asko. Zein da abesti hau? Baina goazen. Nor lehenengoa izango da. Egongo da. Zaila da? Ez horregatik ebia, oso jatorra zara hori esateagatik. Plazera da nirea. Noski. Noski ezi da. Noski, galdera bat dut. Barkatu. Galdera bat dut. Shazam duzu? Shazam duzu? Benetan? Horregatik, zu beti lehenengoa zara. Ez da fair. Beste puntu bat zuetzat. Bravo. Bai, zure mundua da. Eta hasi zuzenean dago. Ez da gure mundua. Zure mundua da. Begira. Baina, ia. Shazam naiz. Shazam daukazu. Ebia, estatu batuarra naiz. Eskerrik asko Heidi. Partekatu nire live mesedez. Zure lagunekin. Heidi bezala. Estatu batuarra naiz eta Mexiko berrikoa naiz. Ego mendebaldeakoa da. Ego mendebaldekoa naiz. Zarra naiz. Oso zarra naiz, baina agokate asko erabiltzen ari naiz egunero eta oso laguntzen dit. Oso ondo hitz egiten duzu euskaraz, porruak biltzeko ere ona izango zara. Porruak biltzeko ere ona izango zara.
Ona izango zara? Troko loko bi. Eskerrik asko hori esateagatik, baina ez dut ulertu 100%. Barkatu. Nire falta da. Baina itzuli ikusiko dut. Eskerrik asko zuri. Egiten Porruak. Estatu batuarra naiz. Porruak biltzeko. Zer da? Biltzeko ere ona izango zara. Porruak biltzeko ere ona izango zara. También serás bueno para recoger puerros. Ni? Bye. Ez dakit zergatik, baina bye. Maitane, probatu entzutea eskarra. Eskarra talde bat, edo abestia bat. Nik ez da ere, ez dut ulertu porruar. Nik ez da ere, ez dut ulertu porruarenak. Eskerrik asko ebia. Elkarrekin, ez da? Eskerrik asko Heidi. Eskerrik asko Izadi Ergeta. Partekatu nire live mesedez. Asko laguntzen dit. Eta mesedez, jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko asko laguntzen dit. Oso garrantzitsua niretzat. Jarraitu nazazue. Hobeto oinez eta segurura, eta ez zaldiz eta zulora. Urrengo abestizka, benga arraitz. Urrengo abesti, guazen. Presa odete? Faltan... lau abesti falta ditut. Presa odete... non dago. Hemen dago. Zer dao, abestia. Eskerrik asko ka. Bai, Izar. Lehenengoa zara. Alde honetan, Izar lehenengoa da. Euskarez bizi nahi dut, maidur. Esne beltza bai, Mas Pepper, esne beltza da. Baina zuzenean, nahi dut da. Gora Euskadi, bai. Zure familia kapoen bizi da, bai. Eta euskarari buruz hitz egiten diuzu, bai. Baina euskaltegian nago ebia. Zkoat, esare musikal talde bat da, oso ondo. Niri zerrendan daude. Ekiz Sakarra. Begira, Ekiz Sakarra. Non dago. Ekiz Sakarra. No, ez daude. Eskerrik asko. Sakarra. Oso ondo. Niri zerrendan daude. Anduainera. Bai. Iena. Nola esaten. Eskerrik asko janiri barato. Jarraitziagatik. Nola esaten da una vez al mes. Egunero, astenero, eta ia betenero, nola esaten da una vez al mes. Ia betean behin. Oso ondo. O ian behin. Zer da hobeto? Zein da hobeto? Iero? Esaten dugu? Zein hobeto? Zein hobeteago? Zein hobeteagoa da? Ia betean behin da hobeto. Ia betean... Fight. Bueno, pol bat egiten ari gara. Ari dugu. Ia betean behin. Andoainara noa. Urrengo abesti, bengo araitz, pazientzia mesedez. Euskara ikasten ari naiz. Batez ere.
Jarro lehendakariz muertos de la puntaldea. Venga, abesti bat. Gero, zaun. Eskerik asko gomendeagatzik. Horrengo abesti. Zer da abesti hau? Non dago. Hemen dago. Zein da abesti hau? Erraza da. Zein da abesti hau? Erraza da. Ez da irratxo bat. Beste izena da. Dauka. Hori da Maider. Ia araitz barkatu. Eskerik asko editz de futbol. Barkatu araitz. Ia. Baina Maider lehenengoa da. Zuzenean lasai izena du. Bizkaitarraz edo batueraz dau ikasten. Batuera ikasten ari naiz. Batua. Bai. Etorkizunean agian bizkaitarraz hitz egiteko dut, baina oraintxe lehenengo batuan. Hobetuagoa da. Eskerik asko eta oso editz de futbol. Eskerik asko oier 84. Goazen, nor? Maider? Maider! Mabruk! 2 puntu dauzkazu. Oso ondo, Maider. Maider ere lesnatuta dago. Kontuz, zi. Goazen, horrengo abesti, goazen. Direkto, zuzenean. Arraitz iurretakoa za. Iurretakoa za, zer da iurretakoa da? Iurretakoa zara ez da. Egurre, iurretakoa da. Herri bat, eskerik asko zaun. Goaz. Iurre. Hemen dago. Iurreta. Bolita mendian dago. Iurreta. Durango ondoan dago. Noski. Cool. Goazen, errengo abesti. Presaudete? 2 abesti faltan ditut. Abesti hau zuentzat nola izena du. Nola izena du, non dago. Bueno. Presaudete, hemen dago. Nola du izena, hori da. Si! Bai, gozategi da, baina izar barkatu. Baina hazi lehenengoa da. Uxue, kaixo, eskerik asko. Kontuz lagunak. Porru, hablando de porros, no? Santurtzi esaten du, ni santurtzikoa naiz. Santurtzikoa zara, mas pepper? Porru patata, bai. Zuzenien, baina izar lehenengoa da. No, ez. Bai, ez, no. Asi. 4 puntu duzu, asi. Santurtzi, non dago Santurtzi. Hemen. Wow, oso polita da. Begira. Portugalete ondoan dago. Ok. Bilboan. Auzoa da. Bilboan auzoa da, bueno, herria da, baina nola esaten da. Zer da hau?
Nola du izena? Hobeto, ezta? Nola du izena abesti hau? Eskerrik asko Portugalete manda. Guardia Zibila. Bai. Baino. Azkenean abesti, baina kontuz lagunak. Non dago. Abesti hau 5 puntu balio du. Abesti hau 5 puntu balio du. Prest zaudete? Non dago. Prest zaudete? Non freaking dago. Hemen dago. Venga. 5 puntu balio ditu. Hori da. Eskerrik asko mielontzio. Jarriozko gudariak. Venga. Abesti honek. Eskerrik asko. Zuzendu nire akatsak, mesedez lagunak. Mesedez. Zuzendu nire akatsak. Oso garrantzitsua da. Guazen. Azkenean, no esaten da, esta es la última canción. Hau da, non guazara. Nola, azkeneko, hau da azken abestia, hori da. Hau da azken abestia, azken kantua da. Azkenengo manta, holy shit. Azken abestia da, guazen. Nola izena du. Prest zaudete, 5 puntu balio ditu. Guazen. Eskerrik asko, Mass Pepper. 5 puntu. Hori da araitz. Araitz, yes. Maite zaitu. Zuri, eskerrik asko jarraitzeagatik. Lagunak. Hau da nire jolas. That is my game. That's how my game is played. Nola jokatzen da nire jokua? Eskerrik asko hiru arpegia. Nola jokatzen da nire jokua? Begira. Albarikoke 2 punto ditu. Maider 2 punto ditu. Asi 4 punto ditu. Baina. En la última hora. Nola esaten da. Azkenien ordu. Araitz. 5 punto ditu. Bravo. Baina ez da bukatzen ari gara. Prest zaudete? Beste jolastu jokoa? Beste jokoa nahi duzue? Gaur, beste joku bat egiten ari gara. Triviak. Triviak esaten dugu euskeraz? Pia, patata tortilla. Hori da. Pia, patata tortilla. Trivia esaten dugu? Euskeraz ala ez, galderak. Jokoa galdera. Galderako jokoa da. Nola esaten da? Trivia. Horrela da nire jokoa. Eskerrik asko. Horrela da nire
jokua. Horrela da nire jokua. Horrela da bizitza. Horrelakoa da bizitza. Horrelakoa da nire jokua. Ez da? Jokua. That's my game. That's how my game is. My game is... Ez dakit bai. Trivia. Trivia joku bat galderarekin. Yo pongo preguntas y tenéis que responder. Nola esaten da euskeraz. Traduktore zikin horiek estiabe ezertako balio motel. Barkatu mielontzio, ez dut ulertu. Galdetegi bat. Galdetegi bat, hori da. Galdetegi bat. Horri da, galdetegi bat. Eta jarraitu nire mesedez lagunak. Jarraitu nire euskara ikasten jarraitzeko. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Oso garrantzitsua da niretzat. Eta oso laguntzen dit. Zergatik, euskara bizi nahi dut. Zuenekin. Gora. Zenbat daramazu euskara ikasten nene? 9 hilabete daramatzat euskara ikasten. Benetan. Lan asko egiten dut, baina nire euskara aurrera doan lana da. Eta denbora behar dut. Denbora nahi du. Jarraitu nazazue estaten da. Jarraitu nazazue niri euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Ez da? Nene? Bai. Jarraitu nazazue. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Ez da? Bai ala ez. Bai. Zenbat denbora zoaiz euskara ikasten animo. Elpana, eskerik asko worm. Eskerik asko nire jarraitzeagatik. Jarraitu... Eskerik asko naia. Dago. Nazazue. Barkatu. Jarraitu nazazue. Nazazue. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. 9 hilabete daramatzat euskaltegian. Eta duela urte bat hemen Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko. Niri buruz. Zergatik. Horregatik duela 20 urte nire abizena Zuniga euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta goiztik niri helburua euskara ikastea da. Horregatik duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko. Eta begira, euskara ikasten ari naiz. Eta euskaraz hitz egiten dut. Egunero klase bat egiten dut hemen TikToken zuenekin euskara ikasteko. Hitz egiten inglesez. Rodri, yes, I speak English. I speak English perfectly, it's my mother tongue. I was born speaking English. It just came out of... I was always speaking English. Rodri. Zu ere bai? Inglesez hitz egiten duzu? Zelan egiten duzu? Musikarien naiz, begira. Hau da nire musika. Spotifyen nago. Mesedez, jarraitu nazazue Spotifyen. Mesedez. Scott Zuniga naiz. Hau da nire izena. Zuniga. Kaixo Scott naiz. TikTokan hemen nago. Begira, eskerik asko. Hop. Boom! Yes!
Nire helburua aste honetan 1500 arpidedun. Eskerik asko nene. Eskerik asko izadiargeta partetzeagatik. Eta nene, eskerik asko niri jarraitzeagatik. Bai, futbola gustatzen zait. Asko gustatzen zait, baina ez du taldea. Ez du taldea. Olympique Marseille, agian. Haupa realala, bai, baina atzo tristea da, ez da? Tristea izan da. Guazen, lehenengo galdera. Prest zaudete? Lehenengo galdera. Guazen. Erraza da. Galdera honek erraza da. Begira. Barkatu. Guazen. Hemen dago. Zein da harriak altxatzea barne hartzen duen euskal kirol tradizionala? Galdera da. Zein da harriak altxatzea barne hartzen duen euskal kirol tradizionala? Hau desta. Bai, oier. Eunuko oier. Harri jasotzaile da. Oier. Hemen dago oier. Punto bat zuentzat. Oier. Zuetzat. Punto bat zuetzat. Kaixo Ibon. Ni olvido ni perdon. Bai. Euskara ona duzu. Eskerik asko enaitz. Jarraitu nire mesedez. Jarraitu nazazue euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Zuretzat. Punto bat zuretzat. Eskerik asko oier. Zuzendu nire akatsak mesedez lagunak. Asko laguntzen dit. Eskerik asko lagunaren gatik. Laguntzaren gatik. Eskerik asko laguntzaren gatik. Ez da? Tope hitzeiak hilazai. Este habría que piarle. Laguntzaren gatik. Hori da. Eskerik asko laguntzaren gatik. Laguntza bai. Eskerik asko porrupa. Jarraitu zazu... I always forget that word. Nola era, oye? Jarraitu... Zadazu? Jarraitu zadazu. Atzeatu. Zatitan zaude. Euskadiko ze zatitan zaude. Zer da zatitan porrupa? Nazazu, hori da. Eskerik asko porrupa. Aldapan gora. Jarraitu nazazue, hori da. Nazazue. Jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Nazazue. Nazazue. Puestu fascista. Okay, you guys, calmaos, huh? Euskal, Donostian bizi naiz. Bai, nire klasean, barkatu. Izar? Non dago Izar? Tekno. Mesedez. Eso de politika, mesedez. Ez dago nire klasean, mesedez lagunak. Hemen euskara ikasteko. Punto. Eso de franquista, de... Mesedez, por favor. Llévalo a otro sitio. Baina nire klasean ondo pasa egiten ari gara. Mesedez. Izkar kasorik ez egin naskatutu da. Bai, kaixo, lo peor es lo que tienen en inglés y no en español.
Tekno mesedez. Mesedez tekno. Jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Bai. Hori da. Bueno, urrengo galdera. Urrengo galdera. Prest zaudete? Hemen dago. Erraza da, nire ustez, baina ikusiko dugu, non dago. Ikusiko dugu. Ups, me equivoqué. Ikusiko dugu, hemen dago. Zein da nazioartean ezagunda den euskal moda diseinatzailea? Zein da nazioartean ezaguna den euskal moda diseinatzailea? Eta beste pista? Beste pista da? Hori da, Ainara. Balenciaga da. Oso ondo, Ainara. Eta pistoko nuevos. Baina barkatu. Ainara azkarrena da. Non dago Ainara. Puntu bat zuetzat. Nola esaten da. Urrengo galdera. Prest zaudete? Nola deitzen da euskal bandera? Erraza da. Nola deitzen da euskal bandera? Ainara esnatuta dago, lagunak. Kontuz Ainararekin. Kontuz. Azkarrena da. 2 puntu. Ainara dauka. Kontuz, baina nire jokoa desberdina da. Crazy da. Emoji nahi dugu. Bai, ikurinan emoji nahi dugu. Oraintxe. Ainara egurrean dator. Bai. Bai, zuzenean Ibon. Ainara egurrean dator. She showed up today. You showed up today! Ainara. You are awake. Esnatuta dago. Galdera gehiago mesedez. Venga, pistoko nuevos. Pistoko nuevos. Tiene hambre. Jan nahi du. Venga, guazen. Horrengo galdera. Animo. Hau da... Energia hau gustatzen zait pistoko nuevos. Interesgarria profila ikasteko. Eskerik asko, Pilar Costa López. Jarraitu nire mesedez. Venga. Urrengo galdera da... Zein euskal idazlek irabazi zuen 2018ko literaturaren sari nazionala? Zein euskal idazlek oso zaila, bai. Zein euskal idazlek irabazi zuen literaturaren sari nazionala? Ibon! Hori da, Bernardo Atxaga, LeBron James. Ia porrupa amairu, ia. Ia, baina barkatu. Ibon lehenengoa da. Aldi honetan. Non dago. Ibon? Bai. Bravo, Ibon. Bravo. Ibon? Punto bat zuetzat. Guazen! Anybody's game, guys. Eskerik asko Ibon. Jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Asko laguntzen dit. Eskerik asko Shrek Zandi Arabe. Eskerik asko John, Psycho's Version. Eskerik asko. Eta partekatu nire live mesedez. Partekatu nire live zure familiarekin, zure lagunarekin, zure irakaslearekin, zure txatkurrarekin. Venga, beste bat, Izar, pazientza mesedez.
Guazen. Eskerrik asko, Andrea. Entrenatzara bainoa jarraitu horrela euskara ikastek. Eskerrik asko. Venga, oier. Astelen arte, hemen nago. Urrengo galdera. Da? Kontuz? Zein da txirula bezalako euskal musika tresna tradizionalaren izena? Erraza da. Zein da txirula bezalako euskal musika tresna tradizionalaren izena? Peio espeleta! Txistua da, lagunak. Txistua da. Ez da trikitisha da. Bueno, quizás tiene otro nombre que no conozco. Beste izena du baina ez dakit. Txistua galdera erantzun da nahi... ¿Qué quiero? Es la respuesta que quiero, no la esaten da. No la esaten da. Ez nahaztu egin naiz. Tough one, bye. Nahi nuen erantzuna da, pistoko nuevos, eskerrik asko. Txistua nahi nuen erantzuna da. Eskerrik asko pistoko nuevos, barkatu putzen nahi dut. Nahi nuen erantzuna da. Is the answer I wanted. Badakizuen, hemen klasean, ikaslea asko inglesa badakit. Benetan, nahi dudan erantzuna. Nahi dudan, trikitika da akordeon, hori da, akordeon da. Eskerrik asko Shrek, zuzenien zengatik, irabazi. Bueno, jarraitu nire mesedez, horrengo galdera. Prest zaudete? Hemen dago. Hemen dago. Prest zaudete ala ez? Goazen. Gero arte Shrek, eskerrik asko, astelen arte. Ondo pasa, ondo ibili. Zein da euskal musika tradizionalean erabiltzen den gaita antzeko musika tresnaren izena? Zein da euskal musika tradizionalean erabiltzen den gaita antzeko musika tresnaren izena? Hori da porrupa. No, ez da trikitisha. Barkatu baina ez da trikitisha. Zaila da? Zein da euskal musika tradizionalean erabiltzen den gaita antzeko musika tresnaren izena? Hori da Markel Guti, alboka da. Pixka bat zaila da, ez da, nire galdera? Dultzaina ez da dultzaina. Albolka zuzenean dago. Exacto, Markel Guti. Bravo. Alboka da. Instrument. Begira. Hau da alboka. Zaila da, baina, cool. Ze guai. Alboka bat nahi dut. Markel Guti. Bravo Markel Guti. Zarrendan dago. Markel Guti. Puntu bat zuetzat, Markel. Jarraitu nire, mesedez. Jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko.
Mesedez, eta partekatu nire live, mesedez. Goazen. Falta lau galdera. Erraza da. Horrengo galdera erraza da. Begira, lagunak. Zein izan zen la liga irabazi zuen lehen euskal futbol taldea? Goazen. Bizitzen ikusi gabeko. Hori da. Peio, erraza da. Bai, tristea da. Erraza da. Bai, porrupa, punto batzuetzat. Atletika. Opa Reala! Bueno, porrupa. Zarrendan dago. Non dago. Punto batzuetzat. Ok. Zaila da, Horrengo galdera zaila da. Kontuz. Kontuz lagunak. Eskerik asko enaitz, jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez. Jarraitu nire, mesedez. Prezaudete, nori izan zen Amaia Euskal Opera sortu zuena Euskaldunen azken buruzagi pagainoaren istorioa kontatzen duena. That was a mouthful. Kaixo Iker. Nori izan... Bai, zei, bai. Eskerik asko izadi. Nori izan zen Amaia Euskal Opera sortu zuena Euskaldunen azken buruzagi pagainoaren istorioa kontatzen duena. Zaila da? Ala ez. Galdera erraza eta galdera zailak dira nire jokoan. Bueno. 5 segundo. 5, 4, 3, 2 eta 1. Barkatu. Erantzuna. Jesus Guridi-da. Barkatu lagunak. Baina, 2 galdera falta ditu. Goazen. Hurrengo galdera. Zein da haizearen orrazia bezalako obra monumentutalengatik ezaguna den euskal eskultore ospetsua. Ospetsua. Erraza da. Haizearen orrazia. Hori da Iker! Noski Iker. Donostia arrazara, ez da Iker? Iker, nungoa zara zu Iker, ez daki. Kaixo Marta Etxeberria, eskerrik asko niri jarraitzeagatik. Eskerrik asko. Txia da, bai. Barkatu Marta, baina aldi honetan Iker azkarrena da. Azkarragoa da. Donostin ikasten dut, hori da. Gertu bizi naiz, bai, 20 minutora, hori da. Bai, txia da. Iker, punto bat zuetzat. Lagunak. Nola izaten da, this is anybody's game. Anyone's game. Eskerik asko ekain, oso jatorra zara. Nola jokatzen... No. Hau edoinoren jokoa da. Nire jokoa edoinoren jokoa da. Zergatik galdera azkenean 5 puntu balio ditu. The last question is worth 5 points. Azken galderak
bost puntu balio du. Hori da, galderak. Azken galderak 5 puntu balio du. Hori da. Eskerrik asko Ekain. Non dago. Pero ke? Eneko? Zergatik ez? Hemen dago. My game, my rules, buddy. My game, my rules. The last question is worth 5 points. Eskerrik asko hierai! Ongi etorri nire klaseara. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko nire jarraitzeagatik. Jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Eskerrik asko. Azken galdera. Prest zaudete? Azken galderak 5 puntu balio du. Kaixo Aimar. Ongi etorri. Eta hau edoinoren jokoa da. Prest zaudete? Kaixo Eneko. Ongi etorri. Goazen. Azken galdera. Zaila da? Ala ez. Ikusiko dugu. Hemen dago. Galdera. Galdera da? Izendatu Donostiako 4 hondartzak. Izendatu Donostiako 4 hondartzak. Bai, 4 badaude. 4 daude. Goazen lagunak. Izendatu Donostiako 4 hondartzak. La Concha, bai. La Concha, bat, bai. Concha, Zuriola, Ondarreta, hori da Iker! Iker, you made up for yesterday. Nola esaten da, au. You made up for yesterday. Bai. Atzokoaren ordaina jaso zenuen Iker. Bai. Bai atzoko partez, hori da. Lagunak, begira. Concha, la Concha, Ondarreta, Zurriola, bai. Baina, ondartza txikia da. Ondartza txikia dago. Santa Claran dago. Nola esaten da isla? Santa Clara... Ez dut gogoratzen. Nola esaten da isla? Irla. Santa Clara Irlan. Eta Santa Clara ondartza izena du. Bai. Bravo, Iker. Bravo. Begira. Iker. 6 punto. Terminaste. Begira. Bueno, Iker. Bravo. Bravo. Ostirana. Iker, this week, you're the Azteko txapelduna. Baina, ez dakit uartea, baina, hobeto uartea. Uarte hizkuntz ezagutzen dut. Irla baina uartea hobeto niretzat, nire ustez. Astelen arte, beste jokua egingo dugu. Eta beste klase egingo dugu. Eta ongi etorri nire klaseara. Datorren astean, mesedez. Datorren astean, euskaltegia hasten ari naiz.
Eta gero, klasean, eskerrik asko dinosaurio. Eskerrik asko. Nire klasean, euskaltegiko, no, hablaremos de mi experiencia euskaltegian. Baina, asteburuan ondo pasa, ondo ibili, ondo pasa, gutxi gazta, euskara oso hizkuntza polita eta ederra da, baina horrelakoa, baina zaila da. Let me start over, berriro. Euskara oso hizkuntza zaila da, baina ke? Zer? Horrelakoa da bizitza. Ondo pasa Iker, ondo pasa dinosaurio, eskerrik asko etortzeagatik lagunak, eskerrik asko. Eta ikusiko gara astelehen arte, datorren astean. Agur Iker, agur Alex, agur Oaingo, agur Ibai, agur.